Egunon. Egunon guztioi. Gure fedea Jesusek aukeratu zituen ikasle haien fedea eta testigantza oinarritzen da. Horregatik ospatzen ditugu apostoluak eta hartzen ditugun zaindaritzak. Santiago apostoluaren oroitzapenak gure fedea indartzen laguntzen digu. Jesusi jarraitzeko asmoa berrituz eta testigu izatera bidaliz. Apostoluen fedean oinarrituz eman dezaiogun hasiera ospakizunari. Aitaren eta Semearen da Espiritu Santuri izenian, amen. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizuekin. Isilean jainkoen aurrean jarri, eta eskadezaun evangelioaren grazi berreitzailea, Eukaristia ospatzeko presta gaitzan. Jesus jauna, hilen arteko lehen semea, erruki jauna. Jesus jauna, pekatuaren eteriotzaren garailea, Kristo erruki. Jesus jauna, gure piztuera eta bizia, erruki jauna. Errukidakiula jainko guzti saltsuetu ere bekatu abarkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Goraipa dezaun jangoikoa aintza abestuz. Aintza zerubetan hangoiko bahari,
munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erroki jauna. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoitz. Jainkoa guztidun betierekoa, Santiagoren odol isurtzea zagaratu zenituen apostole lehenengo evangelizatze lanak. Egizu, zure elizak haren zaindaritzaz, etengabe indar berriturik, sendo iraundezala haren testigantzaz, eta gure herriek leigal jarrai diezaiotela Kristori, menden azkenaino. Zure eta Espiritu Santuaren batean jainkotarre bizibide gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro del Eclesiastes. Hagamos el elogio de los hombres ilustres, de nuestros padres según sus generaciones. Ellos fueron hombres de bien, cuyos méritos no han quedado en el olvido. En sus descendientes se conserva una rica herencia, su posteridad. Sus descendientes han sido fieles a la alianza y gracias a ellos también sus hijos. Su descendencia permanece por siempre y su gloria no se borrará. Sus cuerpos fueron sepultados en paz y su nombre vive por generaciones. Los pueblos hablarán de su sabiduría y la asamblea proclamará su alabanza. Palabra de Dios. Lurrosoa, egiozu irrintzi jainkoari. Erruki bekigu jainkoa eta bedenka gaitzala, agerdi ezagula aurpegi argia, ezagutu dezaten munduan zure bidea, nazio guztietan zugandiko salbamena. Ostubitez kantari nazioak, zuzentasunez baitituzu gobernatzen herriak, eta gidatzen mundua nazioak. San Pablo apostoluak Korintotarrei egindako bigarren gutunetik.
Zenideok, altxor baliotzu hau guztinezko ontzian daramagu. Argi ager dadin honen besteko indarra jangoikoa gandi datorrela eta ez gugandik. Alde guztietatik estutzen gaituzte, baina zapaltzen ez. Larri gaude, baina etxita ez. Erasopean bai, baina eskutik utzita ez. Lurrera botatzen gaituzte, baina zuntzitzen ez. Non nahi eta beti Jesusen heriotza daramagu geugan. Jesusen bizia ere gugan agerdadin. Bizigaren bitartean, beti heriotzara garamatzate Jesusengatik. Gure izate hilkor honetan, Jesusen bizia ere agerdadin. Horrela, gugan heriotza ari da zuengan berriz bizia. Audio liburu santuak. Sinetzi nuen eta horregatik hitz egin nuen. Guk ere, sinismen espiritu bera dugularik, sinisten dugu eta horregatik hitz egiten dugu jakinik, Jesus jauna piztu duenak, piztuko gaituela gu ere. Jesusekin eta haren ondoan, ipiniko gaituela zuekin batean. Hau, guztia zuen onerako da. Jangoikoaren doaina, askorengana zabaltzean, eskerrona ere ugaldadin. Jangoikoaren aintzarako. Jaunak esana. Eskerrak jauna. Zueki Jesucristoen evangelioa San Mateoren liburutik. En aquel tiempo se acercó a Jesús la madre de los hijos de Zebedeo con sus hijos y se postró para hacerle una petición. Él le preguntó, ¿qué deseas? Ella contestó, ordena que estos dos hijos míos se sienten en tu reino, uno a tu derecha y el otro a tu izquierda. Pero Jesús replicó, no sabéis lo que pedís. ¿Podéis beber el cáliz que yo he de beber? Contestaron, podemos. Él les dijo, mi cáliz lo beberéis, pero sentarse a mi derecha o a mi izquierda no me toca a mí concederlo. Es para aquellos para quienes lo tiene reservado mi Padre. Los otros 10, al oírlo aquello, se indignaron contra los dos hermanos y llamándolos Jesús les dijo, ¿sabéis que los jefes de los pueblos los tiranizan y que los grandes los oprimen? No será así entre vosotros. El que quiera ser grande entre vosotros, que sea vuestro servidor. Y el que quiere ser primero entre vosotros, que sea vuestro esclavo. Igual que el Hijo del Hombre no ha venido a ser servido, sino a servir y a dar su vida en rescate por muchos. Auna que sana, Santillo apóstolum festas oriontxua Cristau maiteok, feliz festividad del apóstol Santiago. Hermanos y hermanas,
joko dut, hartzaia eta ardiak sakabanatuko dira. Hil aurretik, horixe gertatu zen Nazareteko Jesusen kideekin, ikasleekin ere. Denak beldurrez iskutatuta. Bakarrik San Juan azaltzen da gurutze ondoan bere amakin eta beste emakume batzukin. Golpearé al pastor y las ovejas se dispersarán. Es lo que ocurrió también con los apóstoles, con los discípulos de nuestro Señor Jesús. Desaparecidos. Desaparecidos. El único que aparece es al pie de la cruz San Juan. El resto desaparecidos, ausentes. Pero, después de vivir la experiencia del resucitado, estos que se habían mostrado cobardes, adquieren una valentía singular especial. Y como hemos escuchado en la lectura del libro de los Hechos de los Apóstoles, en aquellos días los apóstoles daban testimonio de la resurrección del Señor Jesús, con mucho valor, y se los miraba a todos con mucho agrado. Con mucho valor. En la segunda lectura dice, creí y por eso hablo. Creí, por eso hablé. Y nos dice a nosotros, también nosotros creemos y por eso hablamos, sabiendo que quien resucitó al Señor Jesús, también nos resucitará a nosotros con Jesús y nos presentará con vosotros ante Él. ¿Sí? Creí, creemos y así estamos celebrando esta fiesta. De todas formas, aun viviendo la experiencia del resucitado, y nosotros, asumiendo el don y la gracia del bautismo y la tarea del bautizado, lo que dice el apóstol San Pablo a los Corintios en su segunda carta es bien cierta, al menos así lo experimento yo. Hermanos, llevamos este tesoro en vasijas de barro, para que se vea que una fuerza tan extraordinaria es de Dios y no proviene de nosotros. Bello mensaje, bella forma de percibir, gozar, transmitir, donar la espiritualidad cristiana, la espiritualidad del amor sin fin, la experiencia de ese Dios que es amor, maitasuna da jangoikoren esperientzia bai, bella, pero hay que reconocer humildemente que llevamos en vasijas de barro. Creemos, esperamos y nos da fuerza saber que es para que la victoria, la gloria del Señor resucitado se muestre a través de nuestra debilidad, de nuestra finitud, de nuestra incapacidad. Y en ese ámbito, en esa forma de ver, sentir y vivir la realidad, no tiene lugar la perspectiva meramente humana del deseo muy lógico y normal de cualquier madre que se precie de pedirle a Jesús que le haga sentar a sus dos hijos a su izquierda y a su derecha. Humano. Humano es. Cualquier madre, padre, es lo que desea para sus hijos e hijas, lo mejor en la vida. Pero no. Esa no es la perspectiva de ver, sentir y vivir la realidad cristiana. Es Él, a través de nuestros hermanos y hermanas, no yo. Quien quiera ser el primero, que sea el último. No he venido a servir,
No he venido a ser servido, sino a servir. Nos dice el Señor Jesucristo varias veces. He venido a servir, no a ser servido. Haced lo mismo. Eta, bai, zerbitzatzera etorri naiz, ez zerbitzu izatera. Eta zuek ero ixin bezue. Betiko mezua hoixe da, leloa beti horixe da. Eta aurrena izan nahi duenak izan be azkena. Eta amaitzeko, Santillo bidea. Santiago badakizu izan zela lehengoko apostolua, bere fedeagatik, bere burua odola isuri zuena, lehenengoa. Hemen, Konpostelan aurkitu zutela bere hilobi eta bar, mendetan, hemen Zumaitikan ere bai, ermitea badaukagu, Santillo ermitea, zenbat milioi emakume eta gizon ez ote dute bide hori iran. Eta indartsu dago zorionez. Bidea. Salbamenaren bidea. Pakearen bidea. Osasunaren bidea. Barne pakearen bidea. Santillo apostolo otoiz lagundugularik, guk ere bizi dezagula Kristok erakusten dizkigun balioak. Hala bedi. Gure sinismena aitortuko dugu. Sinisten dut, denok. Enpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hile tobiratua izan zena. Zeruetara ego, eta jainkoa eta luztenuen eskuinaldean jarri dagoena. Handi biziak eta hilak epaitzere etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiren piztuera eta betiko bizitza. Otoitz egin diezegun zen ideok apostolen fedean, oinarritu nahi izan gaituen jainkoari, eta eskadi ezagun denon alde. Elizak, altxor bezala gorde dezan apostoluen predikazioetik jaso zuen fede eta leialtasunez hotz egin dezaiela belaunaldi guztiei. Egingun Otoitz. Por los gobernantes de nuestro pueblo, que ejerzan su responsabilidad con generosidad y con servicio al prójimo. Roguemos al Señor. Apostolu martiaren antzera, pertsekuzioa jasan eta bere odola isurtzen duten egungo kristaualde. Horien testigantza biziak denon fedea suspertu dezan, egigun Otoitz. Por nosotros, que descubramos los tesoros de Dios que se esconden en nuestro entorno. Roguemos al Señor.
gure salbatzaile zaren Jesus jauna, zuk dei egin zenion Santiagori sareak utzi eta jarrai diezazun. Entzun gure otoitzak eta sendotu gure voluntatea bera bezala. Zure deierekin leial izan gaitezen. Erre bizi beidek gizaldi eta gizaldietan. Goikoari eskaintzerakoan. Jauna, Kristoren kaliza daten apostoletan lehenengoa Santiago izatea nahi izan zenuen. Haren festaburua ospatzean garbi gaitzatzu, zeure semeren ekaldiko bataio salbagarriaz, sakrifizio atsegingarria eskain diezazugun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zubeki, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari, bidezko eta salbagarri none eta beti guzuri eskerrak ematea jauna eta ustizantu jainko alguzidun betereko hartzain hori. Santiagok testigu kutxunak iragarri zuen zure seme eriotzatik eta piztuerati datorren erreinua. Eta bere izan zen apostuletan lehenengoa jaunaren kaliza daten. Haren gidaritzaz eta zaindaritzaz gorretzen da sinizmena gure herrietan eta zabaltzen lur osoan. Ura dute lagun erromez doazenek, azkenea zugana heldu arte, Jesu Kristo gure jaunaren bietatez. Horregatik jauna, aingir guztiekin batean orain eta beti gorezten zaitugu, fede apalez abesten dizugula. Seruna
Santu zera bai jauna eta santutasun guztien iturri, egitzazu bada santuki eta ardo zeure espiritu isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz, eta odol egin daitezen guretzat bera azaldu zutenean, eta bere goz gutza zijuela ogi hartu, eta eskerrak omenez atituzun eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era bera frondoan kalistaturi berriz eskarrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizu behau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure seminariotza eta epistula gogoratuz biziaren ogi eta salbamekaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldaren zeure zerbizio onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu, Kristoen gorputza tola hartzen ditunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna, mundu guztian zaldagoen zure eliza. Eramazun baitasun osora Leon Amalau gure eta Santuarekin Fernando. Gure hotzairekin. Teliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango goan jauna piztuko etxeropenean joan diren gure zenideak. Esker honean goratzen ditugu, Mari Carmen, Guadalupe, Pepi, Xabin, Josu, Fili, Mariaxun, Sebastian, Rosario eta Jose, Gorostola Urbieta, Joaquín, Xanti, Juan José, José Luis, Juli, Adela eta Mariano. Teleko guztiak harritzatzu zeure horpegaren argitan. Errukizak izkiguarren guztia betiko bizitza eritzi ezagun. Jaunka Maria Virginia Doatxuerekinaren zena Jose Santuarekin, apostolo santuekin, santillo apostolua. Eta gizaldi guztietan zue dizki izan diren santuekin, haiekin bateo zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri haita, hangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak enda erakutxeri jarraituz, beldur gabe kanta dezagun denok.
atera gaitzatzu jauna, gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egun hontan. Zure errukiari esker, pekatutik garri bizi gaitezen, eta ez du aldietan sendo. Betiko zoriona itxaropenean, Jesu Kristu gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk ezana da apostoli pake usten dizuet pake ematen, bera zuriztan ezin izmenari eta ez gure akatxe gure pekatuei eta zure gogoa desiradan bezala, emaio zulizari pake eman batasuna errebizi bezere gizaldi eta gizaldi guztietan. Jaunaren pakea beti zubekin, eman esken dizu elkarri pake goxoa, pakea guztioi, démonos fraternalmente la paz. Hemen jangoiko emilo txauna munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak, benetan zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, niz nahi zinor zunere etxean sartzeko, nire zanzuiz bat zendatuko nahi.
Egin dezagun otoitz. Eskerrak ematen dizkizugu jauna. Santiago apostolu eta gure zaindarien festaburu ospatzean, pozik hartu ditugun doain santuengatik. Ura laguntzaile dugula, zaindu gaitzazu beti zeure babespean. Jesu Kristo gure, jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Beren kasaitzatela jangoiko alguzti duna, aita eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren pakea.